Gabon bereziak izango dira urte berezi eta arraro samar baten gagozalako. Baina aurrera egingo dutzagu egoerari eta itzelesko programazio bategaz gatoz prest. Gabonaldia dator, umeak ilusioagaz dagoz, eta horregaitik be, Olentzeroren eta Maridominginen idazkariagaz egon gara harremanetan, errege magoen pajeak eta idazkariekaz be egon gara harremanetan, eta getxora etorriko direla konfirmatu deuzkue. Bakotza, egun bakotzean leku baten egongo dira, umeen harrerak egin ahal izateko, halan da be, Olentzeroren inguruko ekitaldiak be egongo dira herriko puntu diferentetan, erregeak be egongo dira Aretan, Erromon eta Algortan be horre egongo dira umeekaz egon ahal izateko, umeek be euren gutunak itxiel izango dutziez errege magoi Olentzero eta Maridomingini, Gabonak ospatu ahal izateko. Baina horretaz gain be, familia osoarentzako ekitaldiak egongo dira. Andoni Barainan ukiko dugu gugaz, Euskadiko Orkesta Sinfonikoa, Euskal Herriko Gazte Orkesta Sinfonikoa, goazen, hainbat eta hainbat oferta kultural handia itzela eukiko dozue.